grabatzen ari garen unean arratsaldeko 6etatik 57 minutu igaro diren honetan, gaur hasiko den binakako txapelketa nagusiko ligaxkako laugarren jardunaldiaren atarikoa eta pronostikoak egingo ditugu, beraz besterik gabe has gaitezen. Jardunaldiari gaur emango zaio hasiera, Oiartzunen Jaka eta Imaz, Peio Etxeberria eta Martijaren aurka izango dira. Etxeberria eta Martija irtengo dira hemen favorito, baina ez dugu esan, lehenago errepasa dezagun txapelketa orain arte 3 jardunaldi jokatuta nola dagoen. 3tik 3 irabazita dira Laso eta Iztueta eta Ezkurdia eta Rezusta, 2 garaipenekin dira Elordi eta Zabaleta eta Artola eta Mari Ezkurrena, garaipen banarekin Jaka eta Imaz eta Altuna eta Aranguren, eta punturi gabe Peio Etxeberria eta Martija eta Peña eta Albizu. Lehendabiziko partida horretan Peio Etxeberria eta Martija irtengo dira favorito eta irabazi beharreko partida daukate. 3 jardunalditan euren enpresakoen aurka ez dute irabazterik izan eta orain baikokoen aurka puntuak derrigor pilatzen hasi beharrean dira, bederen playoff horiek jokatu nahi badituzte. Iruditzen zait atzean indarrak oso berdinduta egongo direla, eta hain berdinduta egoteak behar bada aurrelariak ere askotan pasatzea ekar lezake, ez? Baina egia da, Ander Rimazek tarteka agintzen badu, gero Erik Jakari aurrean aukerak etorlekizkiokela, eta Lizartzarrak amaitzen badu, oso arriskutsua izan daiteke. Aldiz, aurrean pilotak baldin baditu eta Jakari minikeragarria egin liezaioke, eta hori gertatzea askoz ere probableagoa dela iruditzen zait, hau da, Peiok aurrean pilotak hartu eta Jakari bizi jokatzea, eta horregatik favorito urdinak ikusten ditut. Bihar Iruñean, Ezkurdia eta Rezusta, Peña eta Albizuren aurka. Peñak eta Albizuk ere derrigor irabazi beharra daukate, Ezkurdiak eta Rezustak 3tik 3 dituzte irabazita, baina bolada horri jarraipena eman nahi diote, sekulako txapelketa hasiera eman diote, bagenekien bikote indarsuenetako bat izan zitekeela, batetik Joseba Ezkurdia binaka beti hazi egiten delako, asko jokatzen du, eta horri gehitu gainera, Beñat Rezustak txapelketari eman dion hasiera ikusgarria, ez? Atzean sekulako bermearekin, partida gehienetan dominatzen, eta bihar Iruñean horixe gertatuko dela iruditzen zait. Atzean Beñatek dominatu egingo duela, Albizu ez du bat ere bermearekin ikusten, aurrekoan Amorebietan oso partida eskasa egin zuen, kezkagarria baita ere, Peña ikusiko du ea nola bueltatzen den lesiotik, baina iruditzen zait bihar ere ez dutela punturik batzerik izango Peñak eta Albizuk. Irabazi nahi badute, Joranderrek atzean agindu egin beharko du eta Peñak aurrean dituen abagune guztiak baliatu. Partida irekia, Lekeition, Elordi eta Zabaleta, Laso eta Iztuetaren aurka, hemen Elordi eta Zabaleta ikusten ditut favorito. Lehengoan Zabaleta Katano 3. egin zuen partida zikoitza izan zen, benetan nola eman zion pilotari, erabat Aranguren 7-8 izan zuen une oro, eta biharrea, orain artean oso ongi aritu dira, Laso eta Iztueta, euren enpresakoi partida guztiak irabazi dizkiete, baina orain aspeko 3 bikote gogor etorriko zaizkie, eta ea nola moldatzen diren hauen aurka. Iruditzen zait, atzean noski Jose Javierrek dominatuko du, baina ea Unaik dituen abaguneetan aprobetxatzen duen, Martxelek tarteka dominatu dezakeen, zaila izango baita, ea zenbateraino laguntzeko beta duen ere Lasok, baina Elordi eta Zabaleta favorito. Eta igandean Arrasaten Altuna eta Aranguren, Artola eta Mari Ezkurrenaren aurka. Iñaki Artola lehengoan itzuli zen, ostiralean Santa Luzi egunez Urretxun, bertan partida ederra atera omen zuen, irabazi egin zuten behintzat, eta hemen Artola eta Mari Ezkurrena irtengo dira favorito. Lehengoan Altunak eta Arangurenek oso irudik kezkagarria eman zuten Atano 3. Altuna era bat gaindituta ikusi denuen Aitor Aranguren ezinean, eta ea aste honetan sentsazioak berreskuratzerik duten, ze lehengo astekoa behintzat aztea komeni zaie, benetan, barkatu ez, lehengo astekoa ni berriz, orain 2 astekoa, lehengo astean Bartzelonan jokatu zuten, hemen ere pasara handi xamarra jaso zuten, baina nik uste oraindik ere 22 eta 3ko hori bueltaka darabiltela eta garaipen bat ura bezala etorriko litzaieke, baina aurrean oso bikote gogorra izango dute.
Jokinek jokoan ahastu dezake, baina ikusiko du ea Jon Mari Ezkurrenak zenbaterainoko aukera ematen dion hori egiteko, zaila izango baita, baina Jokin Altuna kantxan dagoenean edo zer gerta daiteke. Hauxe beraz uste duguna, hurrengoan gehiago izango zuen, bitartan hon izan, agur.